Alderdi Popularreko goikargudunek ustezko obratutako eskupekoei eta alderdiak izan dituen diru sarrerei buruzko informazioa irakurri ondoren, Estatuko Fiskal Nagusiak uste du ikerketa bidezkoa izango litzatekeela. Torres Dulce prest dago Alderdi Popularreko goikargudunak epaitegietara eramateko, Rajoy bera ere bai. Según usted. Si nosotros llegamos a la conclusión que su testimonio es esencial para esclarecer los hechos de naturaleza delictiva, no lo dude usted. Argitzeko dago auzi hau Gürtel kasuaren barruan ikertuko den ala epaileek aparteko sumarioa irekiko duten. Hain zuzen ere, auzitegian Gürtel kasua daraman Pablo Ruz epaileak galdetu dio fiskaltzari ea Ruzi berari dagokion Alderdi Popularraren ustezko kontabilitate ezkutua ikertzea. Ezkutuko diru kontu horiei buruzko informazio gehiago zabaldu da gaur. Ustez, Luis Bárcenasenak diren dokumentuen arabera, 15 urtetan Alderdi Popularrak 7,5 milioi euro jaso zituen batipat eraikuntza arloko enpresetatik. Enpresa horietako batzuek ukatu dute Alderdi Popularrari diru eman izana. Informazio horien arabera gainera, dirutza horren 70% legez kanpo jaso zuen Alderdi Popularrak. Dohaintzak legeak onartutakoak baino handiagoak zirelako kasu batzuetan, eta beste batzuetan berriz diru eman zuten enpresa edo pertsonek ez zutelako hori egiteko baimenik.